alkatek esango, haitzeko ondo, ez dola behiza esango. Alkatek esando, hemen niera gentilek, jente jarritailek, eta haitzeko ondo, ez dola behiza esango. Jende asko daula larri, udik ez eta egarri, eta launtzeko alkarri. Eta ia darreko maru daitzela, bason eta mendin, eta baitzen duela jendea, donakin, azki ibiltzeko horikin, ondo konpontzen diela sorginekin, eta gaizki ez, gentilekin. Herritarrok, haitu ezue bandoa, egie da goiti beheraino. Errekak lehortu eta iturrik agortu, eta dutako asko eta asko egarri gare.
Eta ez hoi bakarrik, oain arte sekula ez, eta kopetan biadar dituen erdipizti, erdigizaki dien maru gazaldu die inguruotan. Mendin kalte handi gehien nahi die, eta gue herritarrak baitu itue. Narrik bezala umek, gizonezko bezala emakumezko. Eta oso kezkauta gare. Oain, gentilek etxizaizkiu, mendin behera. Eta behar ba, eak gu baino hobeto jakingo due, maru hori zein dien. Ongi etorri osoko. Eskerrik asko, alkate jaune, eskerrik asko. Zemu zeate? Ondo geha danok, hortziri eskerrak. Osoko, zue gentilek mendin kaltein zaintzen maru hori berri baukezue? Maruk, Gueko bain gurutan behintzet, ez degolako piztik ikusi. Baino, ehontza ez dela sai. Saiauko geha, zer dien da, nundik etorri dien jakiten. Nola sai. Ondo da, Otsoko. Ea dantzarik, eizazue dantza, Otsoko eta beste gentilen omenez. Erki, Otsoko, herri guztia ezai dauko eta Otso mazu. Bai, guazen. Josemiel Barandiaran gizon txiki handia jaso zuenez, garai bateko gizakiak ezin zuen ulertu mundua borauela denik. Gure arbasoek uste zuten mundua zelai eta ordeka luze-luzea zela. Tarteka mendiak zituena, eta han eta hemen errekak, ibaiak eta itsasoak.
Ataungo ipuintzar bate dionez, lurraren azpian, esnerrekak zeuden. Eta baita, sorginen bizileku ziren, harrigarrizko leku zoragarriak ere. Lurraren sakonean berriz, eztierreka luze eta gozoak zeuden. Orain gutxira arte uste izan da, garai bateko gizakiak gu baino zoriontsuagoak zirela. Otsoak eta ardiak elkarrekin bizi omen ziren lagun. Mendiko arbolak euren kabuz jaisten omen ziren etxeetara, bertakoek errezitzaten, ez zuten mendira joan beharrik. Garai zoriontsu hartan, gauza guztiek egiten omen zuten hitz, goroldioak izan ezik. Goroldioa omen zen munduan mutua zen izaki bakarra. Besteek ahaleginak egin zituzten goroldioari hizketan erakusten, baina zer gertatuko eta gizakiak ez beste guztiek galdu egin zutela hitz egiteko doaia. Orduz geroztik, gizakia bakarrik egiten du hitz, eta mutu geratu zirenek, hitz egiteko doaiek ez dutenek, euren haserrea agertzen dute tarteka. Ea teotxa entzuten zan, sakon eta sarkor. Eate, ekaitzaren, suaren, uholdeen eta zurrunbilo haizearen jeinua zen eta da. Gaur oraindik, ea teotxa entzun ohi da ekaitza lertu aurretik, harri jasa hasi aurretik, haize erauntsi zakarra iritsi baino lehen. Baina badira, ekaitza, harri jasa eta haize erauntziak uxatzeko indarra duten pertsonak. Badira ataunen, ea teotxa entzun orduko bere doaiez, uztai belarra eskuan hartuta ekaitza beste norabaitera bideratzen dutenak. Eta orduan, borrokak sortzen dira.
batean, oso aspaldi, izan omen zen munduz mundu izena zuen jenti ibiltari eta bidaiaria. Bera bizi zen lekua eta ingurua ondo baino hobeto ezagutzen omen zituen, eta beste jende eta bazter batzuk ezagutu nahi omen zituen. Horrela, ez bat eta ez bi, mundua ezagutzera abiatu zen, lagun bakarra hartuta. Oilarra, oilar ederra eta sasoikoa. Munduko edozein lekutan zeudela ere, oilarrak utxik egin gabe jotzen zion kukurrukoa. Eta gau ilunen abazen ere berehala agertzen zen egunsentia eta argitzen zuen egunak. Oilarrak kukurrukoa jo, egun sentia argitu, eta munduz munduk aurrera segi zuen. Berehala ilundu zen berriro, behin batean ordea, oilarrik eta kukurrukurik etzen Ataun izeneko lurralde menditsu batera heldu zen munduz mundu. Gau ilunean iritsi zen, bere oilarra kukurruko jo zuen, behin eta berriz, baina harri eta zur. Egunak ez zuen argitzen, egun sentirik etzen inondik inora azaltzen. Orduan munduz munduk zera galdetu zion bere buruari. Hemen nola arraio argitzen ote du egunak. Herrialde hartan, mendiei makilakada joz lortzen zuten goizero eguzkia ateratzea. Gertatzen zena ikusi zuenean, munduz mundu izututa, berehala itzuli zen bere sorlekura, bere oilarra hartuta. Maruak, indartsuak, basatiak eta beldurgariak ziren. Eta denbora gutxian asko ugaldu ziren. Izkutuan ibiltzen ziren gehienetan, baina bazekiten mendiko bideetan agertzen ere, eta beldurra eragiten zien bide horietan zebiltzaten egi. Eta gainera, ez beldurra bakarrik. Garria, oke? Bazen etxea. Ez, Peru! Egon nahi, lasai motikoa. Gue haike jaunek, bide haueak utzi zinei. Da, hemen di aurrea. Bela segia intxustiko itxurrin. Bai, oixe. Baina, intxustia jodeko, mendizarro gaina hilo garrandin hau. Ez zailun ez egeitzen, nene. Ire bai. Ez, Juan, aitz eta mainotartetio den bidea. Seginei. Segura? Bai, oixe. Nik egarri hauket. Ia, nezapok. Egon baumek. Aitonik esan do bela xeriala intxustin. Urdun bukauko diezuen egarrik. Izan pazientzi pixkat.
tia, guazen, tia. Hemen dio dala usteina, baino, hemen, aginarbola dotoriat baunan, oain ez den agiri. Zeginat? Bidez nahastuko intzenan, Antxoni. Ni, bidez nahastu, ez den hoi egie? Itxura guztie zeuken. Tia, Nik etxea junei haundien dinau, okin mendia tortenen. Eon, umek, eon, lasai. Uden bila etorri ez gaba. Justiko udekan da konjungo diezuen bildurrek. Lasai, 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 lasai. Ez dinat asmarten joana. Hene, Hau, aldauta zion? Txorio txike, ez den aitzen. Erreka txike ez? hene. Ez zekinat. Otxo, zera ordu. Ez, Etorritako bidea asmauko ez nio. bintzet. Bidea berdin jau. Bai, guazen umek. Hene, zeinek esan otezin guri itzeko. Eon, ez den ba. Beste bide hortati izango. Mundio. Ez zekinat, bide berrin itxuria zeuken, baino, ia hemen didan, segin nahi. Guazen. Ia, hemen izangoen, Hemen di. Ai, Zer deo? Sartu hai. Kristal txiki malapartatu hai. Harapauko hau bai. Beizegu elurreta etortzen baiz. Txiki gau! Oazen! Baina, Peru, zeiek hemen, orduotan. Ze gertauza? Gozen etxea eta hartin txiki. Gozen etxea. Bakarrik etorri alaiz, Peru. Ez, amakin, izointonikin eta Mikel atxolenguzukin. Ta non ditu ba? Eaman inditue, kopetan adarra dauzen jendea saldu zaiuta. Eaman inditue. Lasai. Niki ezin dut. Ze esate, kopetan adardu negazaldu zazuela, seguro hau etziela gentilek, pero, hemen, ale eta intxusti inguruko gentile bizitu, Ez zia gentilek. Gozen etxea eta hartin txiki. lasai, Peru, lasai, no aldea jundituk ba, no aldea. Horti aurre eskuta bie. Horti aurrea, eamuko sorgileko ahungo joan. Amuinatu, marimunduko gehingoztuan laun berri. Ude naidek, Peru, ude naidek. Sok, eazak ude, etzeko adasko baino. Lasai joai, Peru, lasai, amata laizterra azalduko jo. Lasai, doain etxea jun, eta aztu hemen ikusi dana. Aitue, Peru, Bai, hartin txiki. otxomak etxea. Maruak, nondik azaldu dira? Zer arraza da hori? Maruak mendietan eta beldurrez airean inguru guztiak. Ez dator atarramendu honik. San Martin txikik eta Peru motikoak
kontatu di alkateari eta paisari zer gertatu den. Saiatu dira bila, baituen arrastorik ez dago. Gentile dioten ez berriz, beraiek ez dakite ezer. Haserrea eta beldurra nagusitu da beheko horrekondoan bizi direnen artean. Otxoko, nundeko txoko, esaiok etortzeko. Baino, ze iskan bila dugu hau? Ze itxezu hemen, alkate jaune? Otxoko, ez diago gauzoni. Antxoni, Mikel Atxo eta Joanan arrastoi ez daukeu. Non izkuta itxuzue? Guk izkutau? Guk ez dakiu ez der, alkate jaune. Ez dakiu, nundino azaldu dien, bizti horik. Zezengorrik ezpadie? Zezengorrik, Otxoko? Itxu garela uste aldek? Itxu, kuanto? Kopetan adarrak eukiatio. Ez aldabiltze biankan gainen? Lurpeko satorrake ikusten duena zeok ezaltzeate, ikusteko gai. Lotxagabe. Itxu zaete, bai. Zeon galera biden, infernuko zutan erre arte. Aitu aldek, torto. Gu erre, eta inun erreko aiz. Ikatza itxekore ez te baliota, Isildu hai, hau zartea nahi ezpek. Lasai, torto. Ez dia burrukan hasi behar, lasai. Gue torto begibakarra. Behanken puntea baino urrutiko ikustez dona. Maika mila demoniok eamango alau etorto. Biona isili, suazarrak, hobetozarek, lurrazpineta. Biona isili. Betorto begibakarra. Zuek ez diazuenei zirik sartuko. Ixo! Lepazinturre txikizia nahi ezpeg, ixo! Geldi! Lasai. Otxoko, esai du mesedez, ze Jesus ari da gertatzen hemen. Ze haitukoa da gertatzen. Beldurrek zaretela danok. Eta beldurre ez da launona. Usok, zapelatzai guzti honen bezalaxe zarete, ikeuta. Bai, eta beldurrez daunak zurie belzik usteo. Ta harkuman lekun otxoa. Ondo esan. Sugaten, txistue aitzeiat, ie hitzen azpitio torto. Arrie bota eta eskue gorde nahi aldek? Eskue gorde, ne eskuk garbizaudek apaize, ta barrue lasai. Gentilek. Jaiotzea beste kulpaik ezpazinduek ezue baino, ez diazue ez nahi zirik sartuko. Zeok dakizue maru horik zein dien, zeok dakizue gure etarrak nun dauzkean. Ta, gue juzko eialek, izte oio guztiaiz. Otxoko gesan ez tipa, marun berri ez dakiula, ez aldeka izen, Gor alau, gor! Ni gor! Ez zuen bihotz beltzoikaine. Baino gon izan zatorto, gorra biuine baino lehen aukuskatzek. Aituiak behin eta betiako apaize. Egarriz bazaete, hun eta bila ude. Ta
marun berri jakin nahi bazue, etorri mendia, eta saia hau. Baina, zuek alperra zeate, alperrak, eta alperran biden beti geote gaitzikie, larra ezpa, sasie. Ondo behintzet, txorie, lumatio ezautze omendek eta ondo ezautze haut, torto. Nike bai, apaize, nike bai. Txorie, lumati kuanto. Idie, adarretik, ta gizona, hitzetio. Eta zuen hitzeze balioik, Bate! Lotsagabe, pagano alakok! alde mendio, alde! Begi herria! Tximiste gabeta nahi bazue, alde mendio! Erretore jaune, otso mazu. Txomapai, otxomak, baino haitu ondo otxoko. Ta baita iketorto honek izangoik bebueltea bai, hoxe. Aitu, zue gentilek aspaldiko izango zeate, baino gure ez gea gaur goizeko oilandak. Ta damutuko zeate, ondo damuture. Eunen baten horre homearko zue, zeon sabela jota jo, damudet, esan eta esan. Alde mendio! Alde! Bakizue, egarriz bazaete, bilaude, ta marun berri jakin nahi bazue, mendin gora eta bera, ibilita jakingo zue. Ez elizan sartuta egon da, alde mendio! Zerra beretzaki! Ez zenionea berriz, Ea, guazen! Oze usten die? Apaizak bazuen aikolan, urik ez, eta gainera maru bileadarrekoak mendian, ikaragarriak egiten. Hiru herritar baituta, arrastorei gabe, eta horrez gain urik gabe, egarri zeuden, beheko zokoetan bizi ziren kristau herritarrak. Agauntza erreka ederra bazuten, baina aspaldian erabat lehortuta zegoen. Menditik iritsi zitzaizkion errekatxoak ere uri gabe baitzeuden, eta inguruko iturrietan ur tanta bakar bat eretzen. Zer egin zezaketen kristauek? Nunda, ne Andrea, nundi, ne koñata eta nikelatxo joga. Lasai, patxi. Lasaitu gizona. Alein egiten ari geha. Daude? Ude noizko? Gu hola ezin gea bizi. Egarri gare gu, Egarri gare? Egarri? Ixo! Alkate naizen aldetio, gauzat esan nahi zuen. Egie da, gutako asko eta asko egarri darela. Eta laundu egin barko zaie. Baina beharrak eta beharrak dare. Eta hemen bazteate batzu tripondo errekin, ez etorri honea, egarri jakatzen bazinete bezala. Eta haitu ondo. Ez dut behize esango. Besteik ezen, bakizu ezein. Intxaurrek, urrek, gaztinak, saharrak, piku, jan, egarri ekentzen due. Egarri ekentzen duela, zare isile gizona, egarri ekenduko duen. Zu, pai, apaiz egin bandako urbeinkatu edatezu, baina guk ere ez teu. Nik urbeinkatu edaten deala, nahikoa dio patxi. Elizantzeok, urbeinkatu patxi. Ta hi handio, ez haut aspaldin somau. Konpesatzearen noiz junitzen azkenegoz. Hoi alda, kristauen bihotza apaiz jaune. Arri baino gorra daukuzue bihotza. Baizuk, baita alkateke.
Tia, kontu kontari egon da, ez dia guri sortuko. Eta gainea, Mikelatxo, Joana eta Antoni bilare, jun behar dugu. Oain, zoazte etxea. Errezau zazue, errezau eta zehoze izangoa, izan fedea! Eta bela ditu, falta diena gukin. Eta gutxina espero deunen, jaungoikok ebi erauntxiar bat emango dio. San Martin txiki, torri honea. Zer nahi do behorrek? Tia, altza, denboa ipegarek eta. Barkau, erretore jaune, zer nahi doa behorrek? Alkatekin da hitz egiten nahitu neok, eta zeo zein beharren garek, beste maru eo oin arrasto ateatzeko. Nik usteiat, maru hori behortu ituela hemengo erregak eta iturrik. Zeo zein barkoek, San Martin txiki? Ez dakit ba, erretore jaune, baki behorrek. Ez eta ezine, arri baino gorra bike. Gorra, kuanto? Baino hemen gertatzen ari zaiunare gorraek, ez daik, olioan ostikarea. Eta martxa hontan, ez diago gauza honik egon arten. Egi da, bai, egi da. Egarri da motxok, ez topakeik. Ba, zeo zein beharkoek. Olioa moko kabezela ibiltzeaiz. Handio eta hemen dio zeateako eta ure ekarri beharkoek. Ta marun arrastoa eta haitu. Ude ekarri? Hain erresa balitz. Erretore jaune, zoatza zehorri? Errespetoat, Ala behize jarri nahi de belauniko. Barkao, erretore jaune. Zuk esan dago leku lotuket bastoa. Bazeki hau, zailerek. Baino, bizkorra aiz, eta nekan zaburue. Mesede harra ingo diu. Beste lan batzutan, nahi joain, alkate jaune, gaixotasun berri gataldu die, gure arten, eta sendabelarrak biltzen nahi naiz, ikustezu. Oire badia, bordun. Bai, da hori gutxi balitz, urrizmakila dotorea deiken hasitan hau. Bakizu zehatio, urden ondaun, eakutsiko diuna. Gainea, bazeki hau, aspaldi hontan, zertan aile? Aspaldin ez diu gentinen sekretoik ekarri, esan dizut. Ba, haituek, Bai. Gentil hori laune bai zela esate gaimestetan, ba, uren arrastoa eta beste marueo hori ginezeo zerrin. Ez diat behiz esango, eta horre kontu bestela. San Martin txiki, Antoni, Joana eta Mikelatxon bila saiagoa emesez. Bizi ustin eskertuko jat. Alein ingoia, patxi, lasaitu bai. Ingoia da leinek eta bita. Portau gaiz. Lasaitu nahi. Baki zein naizen pentsatzen, San Martin txiki. Bai? Neoni, juningo naizela mendia, maru hori botatzea. Hori da, hitzeitea, erretore jaune. Aspaldin gaina mendialdetik, ez zaitut ikusi? Baino, ebiden eta nin eren. Bai, lasai erretore jaune. Mendin leku badau. Oain, galdu ebilizaiz, Besta gauzat, bai. Esa ere abadek, etxaiei, goiti eitzin behar izat hemen zaiola. Bai. Erregeizutik. Bai. Baino jainkoi, belauniko! Tia,
ozen jainko nizenen. Ai, San Martin txiki, bere esku zegoen egoera konpontzea. Apaizak eta alkateak agindutakoa bete beharko zuen. Nola atera maruen arrastoa? Nola askatu baitutakoak? Nola lortu gura? Zer egin? Nola joan? Buruan ekatzeko eskatu zion alkateak, eta muinak ondo estutu zituen San Martin txikik. Eguna joan, eguna etorri, azkenean zerbait sortu ez egon bere buruan, eta mendira abiatu zen San Martin txiki. Apaiza ere mendian zebilen, gurute santuarekin, errezota otoitzekin, maruak usatuko zituela uste zuen. Mendian ordea... Apaize! Gentile lurreta etorrita! Atarabi! Alarabi! Muski! Eldu kasi biztionei! Ekarri honea! Ekarri! Lotu estu! Ez dela aldein, sasi biztionei! Lotu! Baino! Zein behar diazue? Otxoko, launek ez geha ba! Launek mingaine sokaz lotzea mezizu, apaize. Gauzat esan eta beste egin. Hoi alda, zuen benetako legea. Zare isilik gizona. Bakizu, ondo txore, labe bereko opile gehalata. Bai, labe bereko opile bai, baino batzuk, belbez erreta egon behar, bestatzuk zuri-zurioteko, ubeiko leizten, nengo itxukarrezok hemendik aurrea. Gure lapurtzea etortzen zeate, eta lapurretea ez diatuzte, ez zuen jainkon, ez gue hortzin legea da. Ala bai! Baino, nik ez dizuet ezen lapurtu. Ez? Gezurretan aide gainera? Oaingon ez diuzirik sartuko ez. Zeinek esan da dabil, San Martin txiki, gue iturri ingurutan. Lehene esan diat, apaiz jaune, txorie lumatik ezautzeala. Idie adarretik, eta gizona hitzetio. Hitzetik, Juanto, da hitzeze balioik batez! Ta mutuko zeate, Otxoko, torto, eternidade guzti neongo zeate infernuko zutan! Madarikatuk izango zeate, gizaldiz gizaldi! Aitu! Gizajok eta gaixok! Buru, belarri eta adar, murgilduko zeate zulo beltzen! Sekula, santa sekula guztiako! Eta elurre, zuri egingo dik! Zuri bai! Zuek erabat belztuko zeate infernuko zutan! Ipainez! Ni lapurtu nahi nizuen ude, apaizi utzipaken. Oain gainea, zuen gari sorotan, basurde, apozarrak ikusi zituat. Dana urrau dizue, gari soro guzi urrau dizue. Zer? Basurdek gue sorotan ondaketa egiten? Apozarrak ikiragarri. Lapur lotxagabea, harrapauzazue San Martin txiki. Etorria jonea! Torri honea, San Martin txiki! Nik ahamazte baut, ikus... Torri honea! Torria San Martin txiki!
Mendian beste mundu bat ari da sortzen, maruak eta sorginak elkarrekin. Marimunduko harreman agindu maru nagusiarekin. Bizimodu buretsua izan dezakete. Gaua maite dute, gauza guztien gainetik. Bai maruek eta bai marimundukok eta sorginek. Gaueko 12ako oilarran horroa, ingurun izango da sorgin arroa. Marimunduko, oilarra jotako, ez alzeat ez zeon etxetan jote. Bai, ala iten deu, baina gau berezie da, Maru. Gau berezieko anto, sekula eona izen politena hau. Ea ikusi, horinik bat ez dauken. Ire, doktore asko gaur. Bida, adarrak leunek dauzkek, katu txike bezala jartzea. Zesanian, akersaldak, azala leun usteola. Akersaldeak harriko unan ala? Bai, eta ekarri aldituk eateko ontzik. Bai, hemen zeuzken hau. Ea. Neskak, hauxe, hemen txautziko nau. Ea ontzioik. Tira. Ikusi. Bai, politek. Ta bai gorrak. Bai, hostieletan moztutako azkazalakin jeintako jo. Gorgorin da gehatzen jo. Tira, neskak, bete ontzik akersaldakin. Maruk eta sorginek launek izan behar deu betiako. Baina, Maru, topa hain aurretik, gauza bat jakin nahi diat. Entzun diau jendea baitzen aizeatela. Egia alda? Bai, egie den. Guke bizi balko inau. Ta gu eludetan sartzen danak, ez zeuk egiten bide! Tira, eta Joana, Antxoni eta Mikelatxo, nun dauzkezue? Galdera gehiagi egiten nahi ez Marimunduko. Galdera gehiagi, gu elurretan sartu itunan, eta ez ditun behize ikusiko. Tira, lasai gizona. Neskak eitzaun topa. Hartu, Maru. Ez gehala baino bagaitun, Mari Petralinez beste guztik hemen gaitun. Ez gehala baino bagaitun, Mari Petralinez beste guztik hemen gaitun. Danak ez azteate baitorri, nun dezue Mari Petralin. Ba, tira, Mari Petralin asto bihurtuek, eta pixkaten holasei ibili beharkoik, baina haren ordez, Euskal Herriko sorginik ezaunenak etorri dituk ezautzea. Tira neskak, hemen dezue, Mau mendiko Maru nausie. Maru, hemen Leitzako Marimur, Euskal Herriko ukendu eta edabe honenak prestatzeiun sorgine. Olaztiko Maria Arroka, emakume ausarta, indartxue, jakinduria handikoa. Askaingo Arrobi Beltzeko Andrea, emagin trebea. Ara, hementxe, bideko emazte zurie, akersalda goxona prestatzen duna. Putxerriko damea, hauxe inguruko sorginik politena. Eta azkenik, sorginik sorginena, Anbotoko sorgine. Danak politek, baina politena amundako Marimunduko. Eskak, hasi dantzan!
Sorginak eta maruak lagun egin ziren, baina hartu emanak okertzen ari ziren kristauen eta gentien artean. Maruak ikaragarrizkoak egiten ari ziren mendietan, eta sorgina berriz hor zebiltzen, gauero oildarra joarteko libertatean. Gentilek Moskiko koban zeukaten Samartin txiki, eskuz eta hankaz lotuta, eta ez zuten inork sekreturik lapurtzeko bildurrik. Baina bazen zalantza bat, beteko altzen apaiza gentilei botazien madarikazioa, erabat eta betirako desagertu bat ziren gentilak, gentilek dantza egiteko ohitura zuten, ilargi beteko gauak nahi izaten zituzten horretarako, eta orduan norberak bere errainuarekin egiten zuen dantza gau guztian, dantza eta dantza eguna argitu arte. Gau batean, ordea, oso gau zoragarri batean, dantzak eta bestelako gauzak ere gertatu ziren. Ai, San Martin txiki, puskaten hemen onbarkoek, bai, zuen alkate eta apaizoiek, honea etorri arte, lapurretan kontuk argitzea, aizte aldek! Damutu behar de geharki torto, giza horri. Apaize garrazoi azkenen, ez daukek buru hortan argi askoik. Xilduai. Gainea, ieurriz makilea, gutzako, hemendik aurrea gentilok, ez di hau, ur faltaik izango. Urriz makilea eman baino, horrek, ikin bat ez di balio. Xilduai. Otxoko, haudek gau giro hau. Odei bakabat etzeo, eta zeruko izar guztik, gue behidazarek, zintzilik. Hortzi jainkoa, eztek asarri izango, Otxoko. Ai, torto. Hortzi jainkoa, beti pozik zeok, beti pozik. Gaube kontzat, eta eune kontzat esaten diarea, Otxoko. Alaek. Bani, bitako izango nio. Eunez pozik, eta gau ez bai. Nahiko nikek, oaintxen bertan, eunik zabalduko espalo. Baina, zesatek, torto. Ez talaiz kontuatzen, euskik ez baek, ilargik ez tala. Ai, gizajoa. Hoxe txarra,
Iargi gezpaek, erreinu gezeo, da ordun, noiz eta nola enbardia dantza? Dantza. Ez, nik ez dia dantzako oitorto. Ez da lau ondo eo. Etzekiat motiek, etzekiat zeaidan gertatzen, baino txantxangorrik ez diat aspaldi ikusi. Hartzik ez tierrekake erabat agortu jo. Euskita ilargi jaikok asarrezare gukin, eta tani indarri pegeitzen hain. Indarri. Mutiek, heldu jozue. Indarri. Ea esei behize. Eon lasaiko txoko, lareoko, osineko ure ekarriko diat. Arek indartuko hau, arek! Ez, torto ez. Ez lareoko urek ez zintxustiko, eta ez erremediokok ez zeuke beharraineko indarri. Ixo, baino, kontuatze altzeate, Oskar bizeok eta trumoikata tximistak hain. Dostia gauzun. Egidek, apaizen madarikazioa izangoek. Baina, elurre ingo ziala esan zian. Bai, ala esan zian. Elurre, ez? Aike, torto! Baina, zer deu masur? Izarrak erortzen dia zerutio. Zuri. Baina, elurre, motiek, haudek, guk ezautu den lehenengo elurre. Otxo mazue, kobabarrua, otxo mazue! Ez! Eon, euski atakoek beizeta, euski printzek mendiauko dik elurra. Gizajok eta gaxok, buru, belarri eta adar, murginduko zeate zulo beltzen, sekula sekulorum, santa sekula guztiako, eta elurre, zuri eingo dik, zuri bai, baina zuek erabat belztuko zeate infernuko zutan! Ikusi aldezue, ikusi altzue. Ze ikusi, ze arraio. Ze ikusi begi begibagar horregin. Argi hoi, ikusi altzue ze indar dauken. Mundio sortueko. Gureana datorrela ematen di. Otxoko, zer de gargi? Etzekiat orto. Ez diat sekula olako izarre harrik ikusi. Ez diau gauzonik. Zer esate gizona? Zoragarri ere! Zoragarri bai baino, behidaio, ondo. Beldurgarri ere bai, torto. Beldurgarri ere bai. Ilargik desuingo aldik behitzen. Beadek gaue indona. Ta, nuntzio bilargie? Etzio garrastoi? San Martin txiki!
Zer de, torto? Balaki zerbait, balaki zerbait. Ez jate zerre, torto. Gaina, zerbait jakingo bano, iniziok esan egingo. Xagabea. Torto, norbaitek zeo ze jakitxekotan, gentilzara jakingoik. Ea ekarri zazio honutza. Zer? Gentilzarra? Bai. Ni ez baino, ue bai daula itxututa. 200 urte izango zu, da, 100 urte bai, 100 urte begi zabaldu ez ditula, otxoko. Ez diau besteik. Ekarri seitu nunea gentilzarra. Veamos, diek. Ekarri zazue azkar. Gentilzarra bila. Sugarren gauzia izangoek. Bai eharra dala. Baino, bai beldurgarri. Gentilzarrak kusiko aldik behintzen. Veamos, diek. Karri. Otxoko, hau lozeok, lo, harrikoztora bezala, lo. Lo daula? Esnau ba, esnautza gazkar, torto, esnau. Gentilzarra! Ta bate, begik itxita seitzi. Ea, saio behize. Gentilzarra! Ze izan da hoi, ze hotxi izan da. Lasai gizona, turmoia izan da. Ea, jarri hemen. Jarri zazu azkar hemen. Gentilzar! Gauen zerun, ilargia mandrea baino, argi handigoik, ikusi aldezu sekula. Argi handie! Bai, han, beira, ilargi ebea baino handigo. Honek, begik itxita zeitzen. Esan dira, eunte! Ea, ekarritzezue palankak eta zaldu begik gentilzarra. Ego biek, kare palankak. Zaldu palankak. Kare palankoiek. Ego biek. Ea. Eldu. Indarra. Ara, oain bai zaldu izkik. Beira gentilzar, ikusi aldezu sekula olako argi. Neumek, kismi jaiodek. Kismi, bukaudeko mundu aldie. Baino, kitxo. Zein de kismi, eta ze kismi ondo? Kismi torto, gue arrazea galduko dona. Kismi, kitxo, bukaudek, etzeo zeinik. Kitxo. Baina zein de kismi hoi? Gue galtzalea otxoko. Gu balduko gaituna. Ara hor. Botan azazuela izen bera. Haudo. Ez diatolako ikusi nahi. Botan nire izen bera. Eldu jozu gentilzarrai. Botan ezan lehizen bera. Kitxo guenduko aldie. Ontako zalbo aldizkia zuen egin! Madarikazioa, erremate gaiztoa izango zenuela, hordik ez du egoai, zeruk eta inpernu. Bizi gaituko handio,
ta biziko gaitu gerore, ta hor daun argioi itzaltzen denen, iketanik izango diau, ta ordun milaka rubiok eingo die, kask lepazin zurretio. Alperria iaiz, ordo. Gaudek zuen mundu aldie. Zerun erabakita daunei, etzeok aurre ikeik. Nundik ez oain maru, zeinek launduko dizue. Ikusikoek, eunek argitukoek behize, ikusikoek. Ta, ordun, iesotanea bezain beltz, jarriko zaiko petea, beltz. Eunek ez digeio argituko zuentzako. Alde harriazpitan gordetzea! Ue odolak, zuen zainetan seitukoik, nahi bazue eta ez bazue. Kismi madarikatu. Euski, ilargi, laundu. Eumek! Hortzi! Laundu! Guazen! Guazen barruan! Gorroa, guazen! Guazen! Guazen barruan! Guazen barruan! Guazen barruan!